Aztertuko dugu ondo hemen ematen dana datu bakoitzaren esan nahia ulertu nahian. Esaten da txirrindulari batek segundu bakoitzian 0,8 kilojoule kontsumitzen dituela. Beraz hori izango da gure lehengo datua segundu bakoitzean. Eta datu hori idatzi dugu zatiki moduan 0,8 kilojoule segunduko. Bestetik, esaten da, energia hori lortzeko txirrindulariak sakarosa erretzen duela. Horregaitik idatzi dugu hemen sakarosaren errekuntza. Sakarosaren errekuntza hori oraindik doitu barik dago. Doituko dugu hemen 12 ipiniz eta hemen 11. Gero ikus dezakezu oxigeno molak 12 izan behar direla. Faltatzen da beroaren datua. Errekuntza denez, erreakzio exotermikoa denez, beroa produktuekin batera egongo da. Eta hori ere ematen da beste datu honetan. Errekuntza beroa -5.656 kilojoule molekoa dela. Horrek esan nahi du, aldogula ja eskuineko partian txertatu bero hori eta idatzi 5.656 kilojoule. Honekin erreakzioa doituta geratzen da eta eskatzen den bero datua hori ere txertatuta dago. Atal honetan eskatzen dena da ia zein den kontsumitu behar duen sakarosa masa, beraz gramo sakarosa izango da azkenian gure erantzunak izan behar dituen unitateak, eta jakinda burutu behar duen lasterketa horren iraupena ordubetekoa dela. Guk aurreko atalean eta ariketaren enuntziatuan ikusi dugun moduan, segundu bakoitzean 0,8 kilojoule konsumitzen ditu. Horregaitik, erabiliko dugu datu hori, baina den iraupena dator ordutan, ordubeteko iraupena dauko, orduak segundutan adieraziko ditugu, 3.600 segundu ordu bakoitzeko idatzita. Eta ja, aldugu kilojoulekin erlazionatu, 0,8 kilojoule segunduko ipinita, eta orain sakarosaren kantitatearekin erlazionatzeko kontuan izango dugu erreakzioak esaten duena 5.656 kilojoule askatzen direla erretzen dan mol sakarosa bakoitzeko. Kantitatea gramotan adierazteko, masa molarra sakarosarena kalkulatuko genduke, 352 gramokoa da mol bakoitzeko. Eta honela lortzen dugu, 164,14 gramo sakarosa erre behar dituela. Lasterketa hori burutzeko. Azken atal honetan eskatzen da ia zein dan kontsumituko duen oxigeno volumena baldintza normaletan neurtuta. Sakarosa masa hori erretzeko. Orduan, sakarosa masa hori aurreko atalean lortu duguna, izango da gure abia puntua, 164,14 gramo sakarosa. Eta hori moletan adieraziko dugu, aurretik egin dugun moduan, mol sakarosa, masa molarrarekin erlazionatuta, eta orain mol sakarosa mol oxigenokin.
begiratzen badozu zein dan erreakzioaren estiokimetria, esaten du mol bat sakarosa erretzeko 12 mol oxigeno behar ditugula. Baina molak litrotan adieraziko ditugu, baldintza normalak hartuta, 22,4 litro mol oxigeno bakoitzeko. Eta honela lortzen dugu 136,87 litro oxigeno kontsumitu behar direla sakarosa masa hori erretzeko.